¡Forra! Faroni. Venga, torri gontzuek! Oso bi! Azkenein gauzak luzatera idie, ilateutako batute, ia asteburu, eta segurenik 28 urte egingo ditute 17 de febrero, debuta egunan, eta segura askire egun hortan egin dugu despedida. Intentzioa zen uda honetan batzuk jokatzea. Egia esan da jende azitzen deika, eta azkenen guztua atotzen gara, eta horako exhibizio egiteko eta gustura, eta etorri behar. Oinatzek ere erretia du berria, baina ez du partida askori jokatu, ni ia astira jokatzen. Baina, azkenin, kuadrilla gara, lagunak, eta azkenin hemen gauza da jendea pixkote disfrutatzea, eta tanto polita batuk itzea, eta gu guria jaina dugu, oseak.